saiatu egin zarete behintzat, atzoko etaparen bertan bera geratze ondotik, nahiko zaila zen gaur hainbeste denbora eta sailkapen nagusia iraultzea, ezin izan da, baina taldea eta zu ere saiatu zarete. Bai, egia esan atzoko etapa guretzat oso ona zen, baina azkenean, nire horketangatikan suspentu nintzen, da, espero du benetan ondo erori zianak, eta aurten atzoko asmo berdina genekan, goruntza denbora atea, eta alik eta karrera onduen egitea, eta posizioak nola hemen erabakigarriak zian, nire taldia hasierako momentutik laguntzen saiatu da, kriston lan hain dute, eta gero azkeneako ja bete naiz eta luze egin eta aztarrekako zubida, baina behintzat talde bezala, taldekide kriston lanan niretzat. Ez zegoen ez dara tokia urrutetik jotzeko, milkurbas zaila da beti, baina ez zegoen ere kutsu nagusienean bustita eta bihurrea. Segia esan, atzoko karrera zen ideala denborak hartzeko eta urrutitik atakatzeko, eta gaur milkurbasekin da horrela aldan hain izan da, baina ez dugu lortu ez atakeik hartzia, ez diferentzikitia, eta orduan erabaki dugu aztarrekako kruze arte gutiraka jutia, eta kruzian behintzat eta horrena sartzia, eta hala lortu dugu, baina gero ja aldapan ni baino hobia izan dira batzuk, eta ez dut lortu, behintzat dana batea jungea eta ez dut lortu diferentzia itia bestiekiko atzo bezala, eta orduan, despreina sartu geha, eta gertatu da beti bezala. Ni eskar. Ez horretik.